Apa, Xavier? Ba, egun hon, eguerdion, bai. Hemen bildu gara, korrikaren kanten inguruan hitz egiteko, eta, aipatu dezagun, 1980 urtean, zuk izan zenula ohorea, behintzat hasiera ematea, korrikaren kantu ziklo hauei, ez? 1980, korrikaren lehen edizioa, eta korrikaren lehen kanta egiteko, zure gana jo zuten. Nire gana jo zuten azken erremedio moduan. Zeren, ni ez nintzen AEK barrukua antolakuntzan, baina bai AEK ingurukoa orduan lehenengo korrika zen hura. Eta denontza zen, abenture izugarri bat, nola aterako zen, Euskal Herri guztian, herriz herri, eta denok horrela gamitzen. Orduan, antolakuntza harrapatako hartan, hainbeste lan da, hainbeste ez uste antolatzari genuen bait, kanta bat egitea ahaztu egin zitzaien. Eta orduan irratietatik eta asistitzaizkien esaten, baina da zein da zuen kanta edo, ez dagoa zuen kanta bat, baina kanta bat gabe nola egingo duzu onelago kanpaina bat. Orduan, jo zuten nire gana egun batetik bestera, egun batetik bestera, ze ostegun batean bazen, korrika hasiko zen, ez dakit, larun batean ala igandean, larun batean hasiko zen, ostegunean nigana, bihar kantak egon behar du amaituta eta grabatuta. Baina ninez, kantaria ninez, egin behar duzuz, egin behar da. Eta kanta behar dugu. Orduan zer egin nuen? Nik banuen kanta bat ezaguna zena, gure aurreko disko batean, kartzarako disko batean sartua zena, kantatuaz, Jon Lopategi bertsolariak egin zuena, eta baita beste letra batzuk ere. Kantatuaz, zorion eta pena. Eta pentsatu nuen, nik hartuko dut. Hau, hartuko dut, eta aldatuko dizkiot hitzak, eta hori beharko du. Eta horrela egin genuen. Eta egun batetik bestera, aukeratu doinu hori, aldatu nizkion hitzak, egin nuen lelo bat korrika, bi korrika, milaka korrikari Euskal Herri guztietan, denok bai euskarari. Kantatu, bi estrofa egin, eta lehenengo kanta izan zen nire, eta nek bakarrik, gero egin zen koru bat ere, umeak edo, ez dakit nola azkenean, nik uste dut umeak ere parte hartu zutela, eta egin zen koru moduko bat, eta hori izan zen lehenengo kanta, simplea, baina sublimea zeren lehenengoa, beti da lehenengoa. Gaur gelditu nahiz historian lehenengo kantaren egile bezala. Beraz, Lopatigiren doinua, zure ahotsa, koro bat, eta txalapartara entzuten da. Entzuten da, ez naiz gogoratzen orain, baina zuk badiozu, errepasatu duzu. Eta gero edukia zen kontua, baina zer esan behar du, orduan korrika Euskal Herri guztian. Eta edukirako torri zitzaidan bai euskarari lema, 2 urte lehenago egin zen bai euskarari kanpaina handi bat, azkenean Samamesen amaitu zen kanpaina hori, eta Samames bete egin zen, gure izan zen esperientzia ikaragarri bat, Euskaltzaindiak antolatu zuen, kanpaina hura, eta nik Lopategirekin batera, beste artista askorekin batera, han parte hartua bai nuen, eta lema hori nola airean zebilen, eta gaina ondo zetorren, bai euskarari. Gaur egun mundu guztia ezagutzen duen zer den korrika, edizio asko egin dira eta kantu bat egiteko referentzia asko bagituzu, ez? Garai hortan, ideia ero bat zen, Euskal Herri osoa zeharkatzea korrika, testigo bat eskuan, Euskararen alde. Eroa, fantastikoa, inorketzekien ez bukatuko zen ere. Ez daki gainera lehenengo korrika hortan testigoak aldu eretzen egin edo horrelako zerbait gertatu zen, ez dakite, ez daiz gogoratzen, baina eroa, zeren denok esaten, baina hau nola liteke Euskal Herri guztian, hainbeste egunetan ibili eta ondo joango da, eta ondo jendeak erantzungo dut, baina 24 orduetan gauta egon da. Inork ez genekien nola bukatuko zela, genuen itxaropena, baina ze arrakasta izango zuen ez. Eta arrakasta izugarri izan zuen, pentsa nolako arrakasta, eta nolako emozioa sortu zuen Euskal Herri osoan, bentsat Euskararen aldeko iztunengan eta jendengan, gero, begira, korrikak nolako historia hartu duen. Ura erdi porrota izan balitz, han geratuko zen. Baina izugarria, arrakasta izugarria izan zen, jendea erantzi zen eta gehitu zen eta irten zen bideetara, eta
antolakuntza altzen moduan egin zen oski, baina azkenean antolatu zen da bukatu zen da ondo bukatu zen. Beti nire lagun bate Periko Solabarriak esaten duena, ezin dela eta horrelako eta, egin dezagun proba, ikusi dezagun, ezin dena ez, probatu zen eta arrakasta izugarria gertatu zen. Kokatu dezagun garaian, 70 hamarkada amaitu berri, 80garrena hasi berritan, frankismotik aterata, demokrazirako bide horretan, eta euskarak bazuen garai horretan, herritarrengan nolabaiteko indarra, euskara suspertu hartzalat, indartu hartzelako garaian bizi ginen, ez? Aipatu duzu bai euskarari ekimena urte pare bat lehenago, horrek asko markatu zuen gerora ere, kantan ere aipatzen duzulako, eta esan daiteke, bazegoela herri bat euskaraz hitz egin nahi zuela, ez? Bai, euskaraz hitz egin nahi zuena, euskara berreskuratu nahi zuena, frankismotik atera berri, frankismo formaletik atera berri, baina ez frankismo esentzialetik atera gabe, orduan olatu handi bat piztu zen, zetorren arlo guztietan, bai politikoki, bai sozialki eta bai kulturalki. Eta hizkuntzaren alde, zer esanik ere ez, orduan edozein motibo euskararen alde edonun nahikoa zen jende pila biltzeko, ni bertsolaritza munduan nenbilen eta bertso eskolak ere 80an indarra handia hartu zuten, da asko ziren euskararen aldeko mugimenduaren bertsolaritzan bidez nahi zuten batzuk berreskuratu, gehiago ikasi, orduan ilusio handia zegoen hizkuntzaren alde eta indarra ere bai. Nik uste dut hori, gaur egun pixka bat epeldu egin dela alde horretatik, orduan ez zen tituluak ateratzearen bakarrik jendea, euskaraz jendeak nahi zuen hizkuntza eta kultura eta nahi zuen halako indar bat berreskuratu itota egon zena. Klaro, inguru hori oso beroa izan zen alde guztietatik, eta euskararen alde ere bai. Badator korrika, beste edizio bat, badator, martxoaren amaieran hasiko da, imaginatzen dut, gerturatzen ari den honetan, beti ere zirrara berezi bat, zure barnean sentituko duzu ez, zu ere honen parte zarelako egin handi batean. Bai, talde batera, onelako elkarrizketak eta nola ia korrika guztietan egiten dizkidaten, hor gelditu naiz lehenengo kantaren egile bezala, eta orduan motiboaren eta mugimendu horren parte eta barruko garai batean nahiko hurbileko izateaz gain, honek atzera berriz ekartzen dit, eta gero, beti korrika guztietan parte hartzen dute zertan edo hartan, bertsolaritza aktiboan enbilenean beti herrietan eta orain ez nago bertsolaritza bateko aktiboan, baina korrika datorrenean beti. Eta gainera korrika batean, ez dakit zenbagarrena izan zen, transmisioaren mezua zen korrika batean, nik neure alabarekin, Iruñan bukatu zen korrika batean, irakurri genuen testigua alabak eta biok izan ginen korrikaren protagonista, duela 10-12 urte eta gure alaba, orduan gaztetxoa. 16-17 urte izango zinduen da, hori guretzat oso hunkigarria izan zen. Beraz, laster ikusiko gala errepidetan, korrika badator, korrika kantakor geratuko dira. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, plazerrez entzun ditugu zure gogoetak eta oroitzapenak kantuen inguruan, eta beti ere aurrera eta korrikarako best. Eskerrik asko zuen. Eske, Xabier. Bai. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Batzu dira euskaldunak besteak euskaldun gai, hizkuntzaren jatorria ez dugunak galdu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiago anai, guk ere bai, zuk ere bai, esan euskarari bai.
Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Eguzkiak sorlezake milaka argi zuzi, hizkuntzari gabe gaude utxik eta biluzik. Ez dugu nahi euskadirik euskaraz izan ezik, esan baietz eta korri ez gero orain baizik. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan denok bai euskarari.